Aranguren, handengo taldeko txirrindularia gaur irabazle bere mailan hemen Sopelan, Euskadiko txapelketa berria, zorionak, gaute guzu, nola izan da berriz jolastea afizionatuekin pelotoian eta irabaztea zure mailan? Bai, eskerrik asko, egia esan oso pozik, bai atake asko ondiala bai elite eta sub-23en partetik, baina bueno, batez juniorretan fijatzen saiatu gea, gure karrera egiten. Eta gero ja bigarren bueltan bai metako igoeran saiatu naizela taldea pixkat selekzionatzen eta talde txiki bat, 15ko talde bat gutxi gora bera jungea, baina ez da kolaborazioa handik egon, orduan azkenean atzetik harrapatu igue. Eta gero ja laiak alde indunean pelotoian paroia egon da, eta ja metako igoeran banekin luzia altzurain, orduan, utzi bestiei pixkat lan egiten, eta ja ikusetenian metaino ez dela investigatzen, baina nijo eta irabaztea lortu ez. Korritzea afizionatuekin ez da beti erraza, ezta? Nola planteatu duzu eszenario honetan? Egia esan, normalian bai izateala igual bi karrera diferentez, bakoitza bere kategoriatan fijatzen, baina azkenean gure bai ondo etortzea egu ritmo altuguan korrize deulako behaiekin, baina ondo moldatu geha. Eskerrik asko, zorionak. Eskerrik asko.